Argitako sexua tabu dela gure inguruan. Gaiari gainera adina batzen badiogu, kontua korapildu egiten da. Adin batetik aurrera sexu existitzen da edo horretan ere jubilatu egiten gara. Adin batetik aurrerako sexualitatea tabua da? Bueno, uste dut tabua baino lotxak agertzen direla. Normalean gazteak garenean ez dekogu lotxarik hitz egiteko batez be mutilen partetik ikusten duguna, ez? Hitz egiteko euren sexualitatearen inguruan, gero nagusiak egiten garenean, hor gertatzen dena da ja alde pertsonalean sartzen dugula eta hori bai lotxa emoten digula komentatzea besten aurrean. Batez be zailtasunak egoten direnean, bikote egoeretan zailtasunak egoten direnean. Sexualitateak adina dauka? Sexualitatea ez deko adinik. De hecho, sexualitatea jaiotzen garen momentutik hil arte dekogu sexualitatea. Kontua da, zelan bizi dugun momentu bakoitzean. Eta hori aldatu egiten da, aldatu egiten da urte batetik bestera, hilabete batetik bestera eta egun batetik bestera, bai. Zeintzu dira jende nagusiak ditun kezka edo eraso ohikuenak? Normalean, bikote baten dauzen edo izaten dituzten arazo nagusienak izaten die, adibidez, desira falta edo erakarpen falta. Askotan esaten digute, eske jas nauzu begiratzen lehengo moduan, edo ja txispa hori desagertu egin da. Orduan apurtxo bat zentzu horretan desiraren kontu hori. Eta bestetik, sakildun pertsonetan erekzio edo sakila ez da latentetzen, edo eiakulazio zailtasunak, eta lugun pertsonetan izaten die batez be mina izatea, vaginismoak eritzen dienak, mina izatea sarketa dagoenean. Menopausia pentsatzen dute gai top horrin barruan behongo dela. Bai, hori da. Kontua da, emakumeak askotan be menopausia bizi dutela apurtxu bete lotxagaz. Orduan ez dira osartzen hitz egitera olako zerbitzu batean. Eta normalean hitz egitekotan izaten da talde egonkor bat, emakumeen talde egonkor bat sortzen danean, hor bai hitz egiten dabez, eta sartzen dabez bakoitza bere sentimenduak eta zalan bizi duten egoera. Nire bezaruan bezala zahartzaruan be aldaketak dagoz gure gorputza aldatu egiten da? Gorputzak aldatu egiten dira gainera egunero dekogu aldaketa bat edo beste bat, eta txikiak garenean, gazteak garenean gure bildurrak izaten dire sakildun pertsonak hileak izango ditudan sakilan edo semena izango dudan, alodun pertsonen kasuan hilekoa, titiak, eta nagusiak egiten garen inean gorputz aldaketa horiek izaten dire ezberdinak eta bildurrak edo zalantzak izaten dire beste batzuk. Hemengo arruga edo hile zuria dela da, edo titiak ero egin die, edo jazdeko lehengo indarra, orduan gauzak aldatu egiten dire, baina gorputza aldatu egiten da beti. Eta hori bai jakin behar dugu eta kontutan izan behar dugu modu positibo batean bizitzeko gure gorputza. Norberaren sexualitateaz gain, adin batetik aurrera transmisio bat behunbia da, urrengo belaunaldixak demandatzen dauelako informazioa eta hori badakigu egiten, ondo egiten da transmisio hori? Familiak normalean ez dakizelan egin, eta orduan ikastetxearen eskutan uzten dago lan guztia. Ikastetxeak be bildurrak deko, familiak zer esango duten, ez dakigu ondo egingo dugun, eta orduan eurek be egiten dutena justo samar. Eta adinakin, gehiago hitz egin da sexuan inguruan, ala gutxi hau. Eta gehiago, gizonok eta emakumeok parekatu egiten gaz, gaztiak garen nion, irudi gizonok danak igula ja sexuan inguruan, eta emakumeak ez dakizela ezer, eta guk hitz egiten dugu askotan hau handiegi batekin, eta nezak kontrara basutxu hau, eta ez dakit hori gero errepikatzen da. Nagusiak egiten garenean, gizonak igual jarraitzen dabe hitz egiten, lagunen artean. Emakumeak hitz egiten dabe gehiago sexualitatearen esparru anitzen inguruan. Desirak, erakarpena, plazerra bebai, argi dago, eta zelan bilatu plazerra, baina ja hitz egiten dabe, baina jarraitzen dabe hitz egiten euren artean, nesken artean. Eta ondino be lotxak egoten die pertsona nagusien artean. Jende nagusiak askotan lotzen dauze, ni ja senarra edo emaztia galdu naben, da hortek aurrera ja nire sexualitatea ja alde batera daga. Claro, berriro be lotzen dugu sexualitatea, eta gure sexualitatea lotzen dugu, batez be ugaltze prozesu horrekin, ugaltze prozesu amaitzen danean menopausia adibidez, orduan ja esaten dugu, oin zein godugu, beste aukerak dauz, eta gero ja bakarrik eratzen garenean, orduan momentu honetan zein godugu.
Claro, lotzen dugulako berriro be egiten ditugun gauzekin. Orduan, ulertu behar dugu sexualitatea azkenean dela norberak bizitzeko modua gure plazerrekin, gure desirekin, gure harremanekin. Orduan, bizi aldugu gure sexualitatea modu positibo batean naiz eta bakarrik egon. Eta jendeak erretiro hartu edo aktibo jarraitzen du. Erretiro hartuta, ezta? Bai, Enpetzatu ja bizitza ona, dana ondo, dana lasai. Ondo, exactamente, bai, primera. Erretiro zuenetik itxidozu lehen gazetan itxezinun gauza batzuk ja atzian da beste oitxura batzuk hartu dituzu? Bai, Adibidez zeintzuk. guain ere gustoko gauza egiten. Bueno, baina igual guztoko gauza danak ezin dituzuen. Eskulanak eta lehen hau ezin hauena, bai, oain bai. Niri zauzte adin batetik aurrera badaola kontu bat ja... A ber, zer gati esatezu? Sexua. Bueno, aldan egiten da. Ah, bai? Bai, ba. Sexua, Bai? buruan, Ja, Joder. baina buruan bakarrik ez, egonbiako bestetokin batian begonbiako sexu apur bat. bai, sexua nengo den baiten. Hemen gari baten putikru bazo, noen ez da hori bezo, hemen. Adin batetik aurrera ze gertatzea sexuakin. Ligatutakot. Ahaztuta? Ikasi dira, ahaztuta. Ikasi bila. Ni solteru dira, ez da. Jo, Adina dena dira onak. Batzuetan gogo geixeukin, eta beste batzuetan alegin jo, baina besterik ez. lortuko ez dakit, piperren atzian ja ez. Ez, diferenti. Eta ez da hola, gara bateko fogozidadia ez. Ez, hori gaztetan etzen da, gero iago txitsu. Garai bateko pasio eta grin horreik zer? Bueno, hori dadik pixkat oztu, pixkat oztu. Ah, bai? Bai, pixkat bai. Baina ez. Bere honien ondo. Zaiatzen ga. Bai, saiatzen gara. Baina ni alarguna nau gazte-gaztetatik. A ber, Eta horrek zeke zer, baina nobixotxon bat eukitzeko aukeri eukidu. bai, ez dako nik astiri, beti frizaka nabit. Mia, zenarra galtzen dozu eta krisketia botatzen dozu? Bai, ni bai. Ja, tximpun. Tximpun. Osa, cierre por reforma, ni reforma. Ni reforma, dena. Ala, Falta peza oie. zela que ez? Eta pentsau. Ez duzu faltan botaten sikira hola. Bapes. Zero! Zero patatero. Ja, bueno, baina noixian behin ez dakit, sikira ez dakit korpus egunian. Eta lagunekin, egiten dozue berba honen inguruan edo tabu da hau, gai hau ja... Ez, danak gezurra esaten duelako. Zujutza elkartea, eta jode, gero eta gezurra bai esaten duen. Abai? Bate bi, beste lau, baina dana mesetan, Batzuk, min gaine, tentego ukitzen du beste baino. Danak punturatzen dau edo adinakin badaz gauza batzuk ja... Arantza zure behitu biharrian zubilakara behitzen da bila. Horretia, berdekisiako neke. Urtiekin, uli ez dela bakarre jausten, beste gauza batzu be jausten diala. Dana, hori, 6,5. 6,5, zer hori? Ez haitxeli hau. Dinabile gure laguntxuei buruz. Bueno, badabil. Azkenean, badabil. Gauza danan bezala. Ibiltzen zu mendian, polikitxua bai, baina ibiltzen duzu, eta ez duzu eskaketan gehiago. Hori, eta ez da, moldatu egiten zara. Lehen gogorrik ez neukan. Eta oin gogorra badaukat, baina gogortu ez. A ber, farmazieko gien laguna akut, a ber, zer aukera ematen diguten pixkate postzeko, ez. Guen, a ber, heiki, pasioen, bazkaldu siesta eta gobera. Baina ohera zetan, Gobera, goikia. argi dago, sexuak bizitza luzea izan dezakeela.